Europako batasunaren goiburua da anistasunean elkartuta. Hizkuntza gutzituen istuno kideia hori biziki estimatzen dugu, baina esan behar dugu sarrieskotan ez duela Europan dagoen anistasun oso hartzen. Europako batasunaren hainbat programetan hizkuntza gutzituetan eginiko kulturproduzioak zigortzen dira estatu kide baten lurralde osoan ofizialak ez delakon. Horrek ez dauka zentzurik. Gure gutzingoen taldeartekoak lan egiten du arazo hori konpontzeko. Minority Safe Package bezalako ekimenekin lan egin genuen negeria loteslea egontadin Europako lurralde osoan hizkuntza horien istunek eskubideak bermatzeko eta hizkuntza horiek gauzatzen eta adierazten dituzten kultur batasunaren programetan jasotzea eta Europako instituzioetan aintzatartzea nahi dugu Europaren anistasunaren funtzesko parte direlako elkartuta bai baina gure anistasun osoan euskara katalanera Frisera, Galesa, Ositanera, Korsikera, Europaren anistasunaren parte dira.